Besteen begiradatik hasi nintzen konturatzen, etzala oso ohikoa eta deigarria zela, eta askotan esan dudan bezala, adibidez ahotsagatik asko atentzio asko deitzen nuela, eta bazala olako fenomeno arraro bat, momentu hartan behintzat. Atzera begirakoa, aurrera egiteko. Haiek bidea urratu zutelako baikara, izan zirelako gara. Nire oraitzapenetan txapelketa hitza da lehenengo oso gaztetxotan 13-14 urtekin ja eskolarteko txapelketan. Gazte nire adineko gazteekin, baina bateko saioetan emakume bakarra, neska bakarra, idatzizkoetan eta ez, gure inguruan baziren gehiago. Eta hor urte batzuk, 18 urtera arte, eta gero ondoren eta pixka eta aurretik hasita igual herrietako txapelketak. Gero hasi nintzen konturatzen, bakarra naiz, eta hemen batzuk arraro begiratzen didate, horregatik, edo horregatik elkarrezketatzen haute, edo horregatik entzuten ditut zenbait gauza, ez da? Aita haserre dago, ez dakit zer egin, bera beti tabernan handik irten ezin, gero bronka botatzen, hartzen du atsegin, eredua jarraitu, besteik ez dut egin. Eredua jarraitu, besteik ez dut egin. Entzun behar didazu, Ainhoa Potxola, jakintzazu zurekin haserre nagola, hau ez dizut oraingoz barkatzen inola, nola jarraitu leike aitaren eskola, nola jarraitu leike aitaren eskola. Emakume bertsozaioak antolatzen hasi ziren, edo emakumeak sartzen bertsozaio bakoitzean, eta hori aldatzen joan zen poliki-poliki. Eta onarpena ere esango nuke baietz, onarpena edo naturalidadea. Ze onartu teorian onartze zen, baina naturalidade batekin hartzen eta abar, nik ere ezagutu dut hori. Ni ibili nintzen garaian, eta gerora ia gaur egun gogora erabat ezberdina da. Bai kopuru aldetik, bai... maila aldetik, izugarri aldatu da. Eta txapelketan gaur egun ikustea hainbeste neska oholtzan, eta niretzat oso pozgarria da, oso pozgarria. Gaur egun egiten dien ekintzek eta alduntzen egiten den aleginak, asko lagundu hori ez da osalantzek. Eta gero, orokorrean ere bertsolaritzak hartu dauen prestigioa, hartu dauen indarrak ere asko lagundu du neskatilatatik, umetatik, emakumeak hor egoteko autua egiten. Eta umetatik ikustea posible dela, aukera bat dela. Eta niretzat irabazi dena da asko naturalidadea, eta onarpena eta bakoitzak daukan hori alduntze maila eta segurtasun maila, ez da? Eta ja ez diela, hainbat faktore ez diela deigarri. Ahotsa ja ez da hain deigarri, itxura fisikoa edo planta esango nuke ez da deigarri, alderantziz horralegin bat eginda, zenbait gauza apurtzen, gure garaian igual pentsa ezinagoak zirenak edo komentarioak entzunarazi zizkigutenak, ez da. Mutil batek jarri du nere ganarreta, ta zuek horregatik zaudete erreta, ez dago zertan egon nerbioz beteta, gauetan oso ondo babesten naueta. Gauetan oso ondo, babesten naueta. Alabaren konturik oraingoz esnekin,
Kontu zibili behar neskatxa honekin, zu gelditu zaitea ume txikiekin, parrandara joango naiz nauzienarekin. Parrandara joango naiz nauzienarekin. Aldatuko da datozenek dakarten ereduarekin eta dakarten indarrarekin. Batez ere nik esango nuke bakoitzak eta talde bezala egiten dan lanak ekarreko duela aldaketa eta onura. Orokorrean ere maila hobetzen joan danean lortu danak ere egingo duela bere zatia.